Kaixo egunon, ni Baian Elidrizi Labrabil naiz, Errenterian jaio nintzen eta nire etxeko hizkuntza arabiera izan zen. Nire ama hizkuntza arabiera da. Nire lehen harreman euskararekin eskolan izan zen, 2 urterekin, nire lehen abestiak euskaraz ziren eta jolasak ere euskaraz jolasten dituen. Nire gurasoak ez zekiten euskaraz hitz egiten, baina hala ere ahalegin handiak egin zituzten gu euskaraz hitz egiten ikasteko. Beti motibatzen gintuzten euskaraz hitz egitera, ikasketak ere euskaraz burutzera. Adibidez, batxilergoa zegoen aukera erderaz edo euskaraz egiteko, esaten ziguten beti ahalegin du euskaraz egiten, egin euskaraz karrera ere, euskaraz egin ditut nire ikasketa guztiak. Nire ikasketa bukatu nituenean, karrera bukatu nuenean, erabaki nuen euskaltegira joatea hizkuntza ez galtzeko eta hobetzeko. Azkenean 3 hizkuntze hitz egiten ditut eta 3 hizkuntzak erabiltzen ditut, eta egia da batzuetan, denboraldi batzuetan hitz egiten dudala hizkuntz batean beste baino gehiago eta inseguridadeak bai sortzen direla. Horregatik erabaki nuen ikasketak bukatu nituenean euskaltegira joatea. Hizkuntza hobetzeko eta ez galtzeko, hizkuntza ez bada erabiltzen galtzen da. Nire realitatea gaur egun da euskara dela nire hizkuntzetariko bat. Ni 3 hizkuntze dakizkit eta nire eguneko momentu desberdinetan erabiltzen dut. Nire kulturaren parte sentitzen dut. Eta erabiltzen dut lagun batzuekin hitz egiteko, ezagunekin ere hitz egiteko, nire seme-alabaren ikastolarekin ere harremantzeko, nire lanpostuan ere erabiltzen dut. Egia da aurreiritziak badaudela, nire gana beti erdera zuzentzen dira, zuzenean. Eta euskaraz hitz egiten dudanean beti esaten dira, nola zu euskaraz hitz egiten, nun ikasi dezu. Eta egia da, egoten garela denbora guztien, esplikazioak ematen, jaio naiz, euskara hemen eskolan ikasi dut, euskaldun ere naiz. Eta egia da aurreiritziak badaudela, baina normalean izaten da positibo, gero, jarrera positiboa da. Beti posten dira euskaraz hitz egiten entzuten zeituztenean. Euskara gauza positibo asko eman dizkit, azkenean hizkuntzak aberasten gaituzte, baita ere ateak ireki dizkit lan munduan adibidez. Nire seme-alabarekin erabiltzen dudala, lagundu dit euskaraz hitz egiten jakitea etxeko lanekin laguntzeko, haien abestiak ere ulertzeko eta haiekin ere abesteko, eta ikastolarekin harremana ere harremantzeko, eta euskaraz hitz egiten jakitea asko lagundu dit Euskal Herriko kulturan integratuta sentiarazteko. Azkenean nire eguneko momentu ezberdinetan erabiltzen dut, erosketak egiten ditudanean, baita ere, sare sozialetan azkenean hizkuntza aniztasuna badago, orduan erabiltzen dut euskera, baita erdera, arabiera, eta erabiltzen dut momentu desberdinetan eta leku desberdinetan. Hizkuntza gaur egun etxean da arabiera, ze badakigu kanpoan ez dutela erabiliko eta ez dutela entzungo, orduan nire seme-alabarekin gehiago arabieraz hitz egiten diegu, oinarri hori hartzeko ere etxetik. Euskaraz ere hitz egiten diegu, gaina batzuetan jartzen ditugu ordu edo momentu batzuk euskaraz hitz egiteko, adibidez afarian edo azkenean kalean erdera ere asko entzuten dute, orduan etxean ez dute behar erdera hitz egitea. Oso ondo ikasiko dute eta horregatik nahiago dugu arabiarraz eta euskaraz hitz egin. Gehiago arabiarrez, ze bakigu gero etxetik kanpo ez dutela entzungo. Zergatik euskaraz ikastea garrantzitsua da,
hizkuntzak lehen esan dudan bezala beti aberasgarriak direlako, eta Euskal Herrian garrantzi handia daka hemengo hizkuntza delako. Beste gurasoekin nagoenean beti animatzen diet euskaraz hitz egiten ikastera, ze azkenean Euskal Herrian bizi eta garrantzi handia daka. Bai beste pertsonekin harremantzeko, baita ere gure seme alababekin hitz egiteko eta ikasketetan laguntzeko. Nire gurasoak ez zekiten euskaraz hitz egiten, baina ahalegin handiak egin zituzten guk euskaraz hitz egiten ikasteko. Herrian antolatzen diren jarduera desberdinetan parte hartzen saiatzen geha, batez eroi harremanak sendotzeko bizilagunekin eta baita ere nire seme alabak euskara gehiago entzuteko kalean. Adibidez Korrikan, Lasarteko Krosan parte hartu zuten nire semea eta nire alaba. Orduan, esan nahi dudana da gurasoak nahiz eta euskaraz ez jakin, gure aleginak eta gure beste modu batean ere parte hartu dezakegu gure seme alabek euskaraz hitz egiten ikasteko.